Bueno, prentzaurreko honen helburua zera da. Azken batean, herritarriak inaraztea obrak amaitu direla. Bizkaiko Zubiko plaza honetako obrak amaitu direla. Gogoratu azken batean obra hauen bitartez bilatzen genuna azken batean zera zela. Alde batetik amaitu Eduardo Kosten egindako aktuazioa, azken batean Eduardo Kosten bakigu Alameda bat bihurtu indugula, lehen bazein errepidea eta orain egunean ja badakale bat. Eta beraz, nahi genuen osatu nolabait Eduardo Kosten egindako lan hori plaza hauen bitartez. Eta plaza honekin herritarrek, aretako auzokidek eta getxostarrek orokorki irabazten iten duten 2300 metro karratu berri oinezko esparru honetan, beraz, aisialdirako egoteko lasai, trafikorik gabe, horregon badaude ja hostalariek ateatako terrazak, beste aldean ere, beraz, gozatzeko esparru berri bat, eta azken batean ere, bilatu induguna da, gure Bizkaiko Zubiari ominaldi bat ematea. Jakin bakigu dela, humanitatearen ondarea, eta azpimarratu nahi dugu ezaugarri hau, nolabait museo, haitze zabalean, zabaldutako museo honen bitartez, omenaldi hori, eta bestaldetik bilatu museo honen bitartez, azken batean bizitarientzako, etortzen direnentzako beste aitzaki bat ematea, getxon nolabait denbora gehiago egoteko eta beraz gure merkatari eta dendetan gastu gehiago usteko helburu horrekin. Eta azkenean, azpimarratzea, esparru, oinezkoen esparru zabal bat, auzokideen gozamenerako dela, eta gure Bizkaiko Zubia pixkat azpimarratzeko, hor beste aldean badaude bai esartzeko leku eta hemen ere nolabait Zubia bere osotasun eta bere edertasun osoa ikusteko, eta nik uste dut behar genula nolabait alde hau pixkat azpimarratu esken batean orain arte ba, transitu gune bat zen bakarrik eta orain ja bihurtu dugu ba, egoteko leku bat, lasai eta leku honetaz gozatzeko esparru zabal bat.